Aupa eta ongi etorri Bilbao Gazteko kanalera, nire izena Azero da, eta gaur Gabonetarako planak zeintzuk diren azalduko dizkizuet eta animatu zaitezte benetan, osea, topera dauz. Eta bueno, galdu baduzue planen bat, osea, ikusi Salmaren bideoa, eske hor bertan dauz, eta bueno, eta bideo honetan ere azalduko dizkizuet hainbat plan Gabonetarako, así que gelditu bideo honetan eta ikusiko duzue zeintzuk diren Gabonetako planak. Bueno, ba, lehenengo jarduera ikusiko dugu, eta bueno, Gabonak heldu dira ikusten duzuen modura. Eta bueno, Gabonekin batera ere azterketa garaia iristen da, eta Bilboko udalak horregatik pentsatu du, abenduko 14tik urtarrileko 26 arte, azkenean ikasketa gela gehiago irekitzea eta asteburuetan zehar izateko prest. Jo, eske ni bizi naz Deustun edo bizi naz Santutxun, zer egin dezaket ze urrun daukat liburutegia? Bueno, ba, ez arduratu, osea, deskripzioan daukazue hainbat liburutegi, adibidez dau Deustun, dau Basurton, Santutxun, osea, joan begiratzen eta ordutegiak hemendik utziko dizkizuet batzuk, baina bueno, deskripzioan daukazue liburutegi guztiak. Bueno, y llegamos ya a la segunda actividad que se llama Tracking Bilbao, y bueno, se va a celebrar del 16 al 23 de diciembre, o sea, no tienes excusa para perderte los eventos que hay porque tienes muchísimos días para ir, y es la séptima temporada que se celebra y está ideado por Caóstica y Borja Crespo. Y bueno, ¿dónde van a ser? ¿Cómo va a ser? ¿Qué tipo de eventos son? Pues bueno, hay desde masterclass a luego humor, va a haber talleres también. Os voy a dejar por aquí el cartel de este año. Y bueno, no mucho más, o sí, os estaréis haciendo preguntas seguramente, ¿dónde va a ser el lugar? Pues el lugar tendrá como sede Bilbo Rock, la mayoría de los eventos van a ser en Bilbo Rock. Y bueno, ¿cuánto cuesta? Me voy a tener... Gratuito, es gratuito, o sea, no hay ninguna excusa para no ir. Tenéis que mirar en el programa que os voy a dejar aquí en la web y vais a poder visitar todo, pero bueno, ya estaréis viendo aquí en pantalla los horarios, los días y todo. Así que nada, y voy a pasar a describiros una actividad. El día 20 de diciembre a las 9:30, Bilbo Rock abrirá sus puertas al show de comedia de Paula Púa, una cómica de stand-up. Y te gustará saber que la entrada es gratuita, por lo que no te lo puedes perder. Bueno, eta Gabonetako planak, osea, daukazue pillo, ere daukazue Arenaleko izotz pista, gero Bilbo Rocken daukazue K-pop tailer bat, eta bideojokoen topaketa bat, osea, que daukazue aukeratzeko. Eta bueno, hemendik ja igoko dugun hurrengo bideoa Gabonak eta ostean izango da, así que Gabon onak pasa, opari asko zabaldu, ikasi topera, ze gero hori errekonpentsa dauka, eta bueno, ikusten gara beste batera arte.